Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Euskal City programara. Gaur kontan ere bi gonbidatu ditugu. Eta beti bezala lehenik galdera batako dizuegu. Zuek amorrua sentitzen alduzue maiz. Hala balin bada, soluzio bat daukagu. Ez dakit zuendako egokia, baina soluzioa emango dizuegu. Beraz, hori jakin nahi baduzu, ez zein den hortarako soluzio onena, itxaron programa bukatu arte. Disfrutatu bitartean. Amaia Iturralde eta Mintxo astiz ditugu gaur kontan platoan, atxaldeon biei. Atxaldeon, bai, erren. Bueno, konta iguzuen, nor zareten, nondik zatozten, pixkat jendeak ere ezagutzeko, hobekixago. Hasi. Pasai. Bueno, ni zu erran bezala Amaia Iturralde naiz, Berroetakoa naiz, Baztango herri txiki batekoa. Eta, bueno, badut ja zenbait urte Iruñen nagoela lanean, irakaslea naiz, geografia eta historiako irakaslea, eta Mendiorreko institutuan nago. Edarki, orduan lanean hemen, asteburutan imaginatzu bueltatuko zarela herrialdera aldenian. Egunero ibiltzen naiz, gantatorri, bai, ez, hori du, bueno, Berrota dakizun bezala ongi dago komunikatue, eta, bueno, Iruñera bela ordu erdi pastuxetan ja sartzen naiz. Egon nintzen, orain dela urte batzuk, igual, Iruñan pisua eta hori hartzekotan, eta hola, baina, egia harteko, ez. Gustora ibiltzera buelta. Bai, hori da, eta gero, gustatzen dizkit bi gauza, gustatzen zait hiria eta aldi berean herri ere, bai, orduan egun batean bi gauza horiek bizitzeak ere badu bere abantaila. Bere xarma. Hoi da. Eta zure kasuan, Mintxo, konta iguzu? Ni justo kontragoa. Ni sortua Iruñan, eta bai, bizi oso hemen, Iruñan, Barañainen, orain azkeneko 20 urtetan, eta lana berriz Baztanen. Orduan ni ere, joaten naiz ez egunero, suitzailea naizelako, tokatzen zaitenean, joaten naiz Aurronauzera, eta Berroetatik, Hurbiletik pasten naiz, egunero, eta bai, asko gustatzen nahi Baztan da, bai, Bortziri, Malerrika eta Azkonalde hori, eta baitutan ja 22 urte bombero, eta bai, gustua. Kasualitatez bukatu zenun horan zen edo zuk aukeratu zenun bertara joatia? Nola izaten da, irakaslek badugu aukera minimo bat, baina bonberoen kasuan? Gure kasuan nik adean nituenean oposaketak, orduan hasi ziren euskara kontatzen, nolabait, eta, klaro, puntu batzuk ematen zizkizuten, eta egadun izanezkio usteut 110 puntu ematen zizkizutela. Nik egarik ez nun, ez dut gaur ustera, eta 100 puntu eman zizkiaten, da horgatik ez nuen aukeratu Altsasu. Eta joan behar izan nintzen, Aurronauzera, baina ez nahi zamutzen. Eta gogotsu, joan behar nuen gehiago ezagutzen nuelako, garai hortan Altsasu eta Leitzaldea, eta baina tokatu zaian horre eta gustua. Sorte harra orduan, ez? Bai, guztera. 22 urte eta gero esan daiteke, baietz. Bai. Bueno, badakizuen bezala programa honen helburua bi euskaldun elkartzea da, leku ezberdinetakoak zaretenak, ikusteko ez, euskararen errealitate ezberdinak eta konpartitzeko ere ez momentu bat euskaraz. Eta horregatik, euskararen inguruan murgiltzen hasi aurretik, prestatu ditut galdera batzuk erantzuteko eta zuen buruak hobeki ezagutzeko. Presto dute erantzuteko? Presto. Ederki, zer nahiago duzu? Itsasoa edo mendia? Galdera zaila. Ez dakit, ni nola mendien bizi naizen, igual aukeratuko nuke itsasoa. Negi gustatzen zait handiz itsasoak duen soinu hori, olatuak eta sortzen dute soinua eta haunitza erlejatzen dut, ez? Igual itsasoa aukeratuko nuke, bai. Eta udan baduzu ohitura Hendaiara edo Hondarribira gateko? Bai, egiarteko Hendaiara joaten naiz handitz, Hondartzara. Eta, azkeneko urteoketan udan kasi beti kanpora izan naiz ere oporretan, baina, aldutenean, ja badu zenbait urtere gainera ez dutela pistinako bonoik ere hartzen, ze Baztanen dakizun dezala ude ona ere ez du egiten. Eta orduan, atratzen zaizu rentabliagoa hartu kotxe eta gatean momentu betian Hendaiara ordu erdi betian sartzen zarela eta Hondartzan egotia.
Bueno, suerte arrabi bomberuendako ere, zola denbora kukuxamarra itea baztanen, nola? Bai. Bueno, segun aurten, ez? Aurten, ostra, ibeltza eta hotxaia eta martxo izan dira potente. Gogorra izan Zutik dira. eta bai. Bai, eta lehorteagatik izan du da, bai, ez da sei aste eman dituztea, euri bota gabe eta hansua. Nabaritzen da, ez? Izugarri, aurtengoan izan da, bueno, nik behintzat ez dut ezagutu. Igual sute potentek, igual aste batekoak bai, baina eske aurtengo izan da potente. Gogorra. Bai. Eta zure kasuan mintxo, mendia edo itxasua, zer nahiago? Mil aldiz ni mendia. Nik bastitut, urte osoa mendian. Bai, eskalatzen, eskiatzen, lanean ere bai, asko tokatzen zaigu, ez? Mendia, korrik egiten mendia, paseatzen mendian, bai. Eta itxasoan baita ere pasatzen dut kasi uda osoa, uda osoa ez da ere, baina 5 aste bai legition, neska laguna horkoa da. Eta, pues hori, oporretan da normalean, aurrek eta txikia ditu, koskortzen, eta, jandut nik ondartzi zugarri eta, nik ondarrez zitzaian bate gustatzen, eta orain, sala beharrez, zerbait gustatu behar zaizu. Euskaldun handitzen ametxe izango da, bere bikotia kostakoa keitu gaina lepituko izatea eta... Bai, onartu behar dut gainera goizero, han nagoela, da justo, Karraspio, Izuguntza eta Hondartza, justo, da Otoilu mendia, eta goizero, eta korrik egiten iotzen izela. Eta hori pollite, ez? Kriston biztu oso. Hala izanen da, bai. Eta urtaro bat aukeratzekotan, ze urtaro aukeratuko zenuten? Nahi handizu zentzitu da berria. Bai, ez dakit, nik uste barnetik ere alegratzen datela, ez? Ikusten dut nola aiden dena berdetzen, loriak nola aidiren ataratzen. Baztanen jende honditzi guztien zaio udazkena, ez? Familiko eta laguna honditze, udazkena da politago koloriak eta hala. Igual koloria dire politago, baina ez dakit bizipoza ematea udaberri, ez? Gero ere bai, jaudako porrak edeltzen nahi dire, eta egunera argitzen du gehiago, denbora hasten du beroxago egiten, eta bai, nik udaberria aukeratzeko nuke. Eta zure kaso mintxo? Nik ere bai, udaberria. Bai, negu zalea naiz oso, elurregatik eta asko joten naiz mendia eskiatzera, baina gaur bertan goizean egon naiz eskiatzen, eta pasada bat, nola azkenean dena biagatzen da ura, urtutzen da, dana aldatzen ari da, ez? Eguna luzatzen, kriston paisaiak, eta neguan eguna motza, ez dakit, beti iluna gelditzen da dena, ez? Da, udazkena berriz ez, nahi adibidez ez zait sobera gustatzen, Melankolia puntu bat ere badu udazkenak, ez? Zola pixket itzaltzen gaten gara. Jende tristeago ikusten zaio, jendeari ere, ez zait? Egia da, paisaia polite dagoela, baina zu gran duzun bezala, nahi adibidez, melankolia sartzen zait, ez? Tristure, heldu de negu, heldu de hotza, urie, egune haidu jagurtzen, eta bai, niri egiarteko urtaroetan gutxena gustatzen zaitena, bai. Bai, izeten da, ez? Azkenean, ez da, gero ere bai non bizizaren, ez? Adibidez, zuek aukeratzekotan, baki guztu berrotan bizizarela, imaginatzut gautu puntu bat ere egonen dela horta, eta zu barainainen, baina berez haunditzetan ere lanak edo bizitzak eramaten datzu horrata, zuek aukeratu behar, non hau biziko zineten lehenago, hirien, herrien? Ne kasuan, ni nagoen tokian guztua, ni kalekoa naiz, bai. Asko gustatzen mendia, baina baita ere jendeen beharra eta bai badut. Bai taberna, bai zinema, bai eta badakit herri batean gaur kotxeekin momentuan zaudela, ez? Baina, bai, gusta, herrikin ja neharremana lanean dauket, orduan horrekin aski. Bai. Eta zure kasuan amaia? Nire hitzia zurian berdina eta justu kontrakoa, ez? Haude, ni herrien bizi naiz, arras gustora nago, aldi berian hiri ere bihar dut, ez? Eta hiri ere, kotxe hartuta ordu erdi betian zaude, ez? Bai, Iruñera aldera edo Irun aldera. Orduen, nik behar dut bi gauzek, ez? Eta bi gauzek nola hurbil dauzkeden, nagoen lekuen ongi nago, ez? Ni honetan ez, horrela urte batzuk, nik hartu nuen, ez dakien seguru ere berrotan segitu nahi nuen, ez nuen berrotan segitu nahi. Ez dakien nik uste dut, gorputzak eta buruko dituela fase batzuk, ez? Momentu enten nago arras gustora. Ez dakit, igual ondoko urtean, ez dakit, igual erraten dut, behar dut aldaketa batzuk, ez? Igual irira atorreko naiz, igual ez dakit seguru. Baina momentu enten nago gustora, ez?
Eta horretzen naiz, oposaketak prestatzen nahi nintzenean, badakizun dut zure oposaketatik pasatu zara, eta bazintun egun onak, bazintun egun txarrak, ez? Eta egun txarretan buru ematen diozu, eta horretzen naiz, ni, haunitzetan egon naiz Eskozian, ingelesa ikasten eta hori, eta horretzen naiz, erten nula gaineran lagunak eta inituen, eta gustatu zitzaidan haunitz, bai hiriko eta bai inguruneko bizimodu, ez, Eskozian, eta erraten nuen aldiz egun txarrak nituenean, manuen gogoa usteko dena hor berian, eta Eskoziara gateko, eta momentu horretan presnin dagoen ere, bai. Orain ez nez arrepetitzen ez, bai. Baina, bai. Baina, leku eta aukeratzekotan bizitzeko igual Eskozia izan ez dela, ez? Nire, bai, argi nuen, eta ez banuen hori oposaketak pasatzen, bai, argi nuen, ez du inongo arazorik edo zertan lan egiteko, eta argi nuen, bai, Eskoziara gainitzela. Baina, kulturalki ere badua antzekotasun minimoren bat Euskal Herriakin, edo paisaiari dagokionez, edo gehiago mitua erten dutena errealitatea baino? Bueno, badu zerbait, baina ez haunditz, azkenean bereiek anglosajonak dira, ez? Ja. Eta bai egia da, nongoa zara eta bai Euskal Herrikoa eta bai, batez ere Eskoziako independentziaren aldekoek arrasongi hartzea izute eta dira arrasi jende eskuzabala da, Ez dute deus ikustekoik ingelesek eta eskoziarrek zentzu horretan ez izateko moduen. Eta gero paisai dagokionez, bai badu Euskal Herrian antza, haunitzez ere baso gutxiago du, dakezun moduan klima horretan, baina, hotzagoa, eize gehiago, udan ere egunero eurie, klima da igual pixka atzera botatzen datzunagaz, baina bertzaile gehiago ingurunia da zoragarria da. Eta jendearen nik uste dute, hasieran igual ematen dute pixka hotzagoa direla, baina behin irekitzen direnen uste dugu bezala, ez? Direla arras eskuzabalak. Ni bintzat, egon naizen guztietan etxean bezala sentitu naiz. Ze ona. Eta zure kasuan, Mintxo, aukeratu arroan emazioen munduan edozein iskinetan, hartu famili guzti edo ez, eta alde egiteko, izaten alda Euskal Herrien bertan ere, nora ganen zinen? Ez dakit. Nebidaia beti izan du dira, azkenekotan igual ez, baina mendiarekin ez, lotuak Peru, Nepalera, Alpetara asko, baina ni horreaz nintzake joango bizitzera. Osea, igual, 2 hilabete, 3 hilabete, baina buelta honea. Gero hemengo bastan gustatzait izugarri, noiz bizitzen izan, eta gero ez dakit, kosta ere, legitio da alde hortan oso guztua, baina bizi egiten, ni pozik nago ontogian. Hoi hona da, azkenean guztera gotia zoden lekuan. Ez dute denek lortzen da importantia izaten da, ez? Ez pentsa, hortako ametxik ez dudanik, ez egia esan da, Eta ezagit irakurtzea gustatzen zaizuen, literatura pixka jarraitzen duzuen, egunkaria. Zer da azken aldiz lehitu duzuen zerbait erola pixket markatu datzuena edo gustatu zaizuena bereziki? Pentsatu behar da. Nik, egerteko gustatzen zait lehitzea, baina lehitzen dut nahi dutena baino gutxiago, ez? Denbora falta, mile gauziteko. Bai, albistegiak egunero, sartzen naiz interneten, idatzi ditut hemengo eta nazioarteko prentsaren gustatzen zait. Eta, momentu honetan, adibidez, Estatu Espainiarreko hauteskundeak pasatu dira, orduan pixkat azkenean berriak beti ere horren hildotik doazte, ez? Eta gero nazioartei begira ere, adibidez orain Brexit famatu honekin ere, horregoten ez pixket, han ere egon nintzen erranduten bezala estion, gustatzen zait pixke jakitea berzaztean ze pastuko den horren inguruen, gero azkenean uste baino ondorio gehiago izango ditu, ez? Ez bakarri beraiendako, azkenean Europar Batasunako biztanle guztiendako, ez? Ekonomikoki adibidez. Eta, pixke gustatzen zait, gero gainera nire lanean ere eguneratu egon behar dut, orduan gustatzen zait pixket ere estilo hortako nazioarteko albistegiak egodi erakurtzen, ez? Baina markatu gaur adibidez, dauzkaz. Ez, azkenean irakurketak ere beti ez dire literaturartik izan beharrik, historia eta geografian inguruen ere irakurtzea importantia izaten da eta interesgarria, ez? Bertze adar batzuk, maiz gainera hemen ez direnak aipatzen, baina interesantea direnak. Nik, akatsa o pekatu handi bat dauket eta gehien bat irakurtzen dudanean izaten da erderaz. Orduan, egia esan da oso literatura sakona, ez egin gustatzen, nahi haut bestseller, hasi aurretik adibidez, Juego de Tronos famotu da, irakurritan eusken, liburu guztiak, tipo hortakoak.
Orain euskeraz ari naiz irakurtzen, orain momentu honetan lixepeo. Bai? Eta bai, hori ez da egit, bai, bertsolaritzarekin da gauza horiek bai gustatzen zaizkidala. Eta gustatzen ari zait asko, bai. Batzutan ere kostatzen da erderaz ohituratu zaudenen irakurtzera aldaketa egitera, ez? Claro, nik ikasketa guztiak egin ditun erderaz. Orduan, bai, irakurri zera berria eta bai, eta liburuen bat noiz ere bai, ez? Baina ez pensa, normalean beti liburuendetan joaten naiz erderazko liburutara. Eta onartzen dut da nire agatsa. Bueno, potxiki aldatzeko ohitura dira Bai, orain behintzat urtean 3 liburu euskeraz irakurtzitxuk. Eta lehen, bueno... YouTube bat egon zen, Zarauztarra ustu duena eta esaten zuen, ez? Kalkula ateratzen zuen, Euskal Herrian euskaraz dakigunok urtean behin liburu bat euskeraz idatzez gero nola handituko zen ekonomia, ez? Orduan, bueno, poliki, ez? Azkenean nabari da ohitura hori sartzeko dagoela, baina izanen dela, ez? Azkenean, adibidez musika, ez dakit euskal musika entzuten duzuen, baina horre badu bertze joera bat, ez dakit zuen talde gustokoen bat edo aipatzeko badu zuen? Nahi zarrak, barzainak, kortatu negu horriak hori danak, Sutagar, Sukarra horiek danak, berri txarrak ere, asko. Eta, bai, musika hori entzuten dut normalean, Bai, eta hori, egune euskal, Metallica eta holako gauzak ere bai, Baina, kasi dana euskaraz. Hor joera gehiago, ez? Musika aldetik. Zure kasu nire amaia bauzu joera... Ba, nire musika mota hondiz haitzen dut, ez? Hondiz zer igual nagonean zerbait prestatzen edo laneko gauzatzuk egiten, beti gustatzen zait musikei hartzea hola, ez? Fonduan eta hala. Edo irrati ez, Euskadi Gaztea adibidez, edo, bueno. Eta, bai, euskal musike ez dut haitzen gustatuko zitzaiten bezain haunitz, baina adibidez gustatzen zait handiz Esne Beltza. Eta gaina orain dela gutxi atera du disko berri eta bai, Esne Beltza talako estiloko musika gustatzen zait. Gero ere Ken Zazpire handiz gustatzen zait. Eta, bueno, gero ere bai, ez, gaztereaz erraten den bezala Las Viejas Glorias, ez. Berri txarrak ez da alako antzinakoa, baina, Negu Gorriak, Fermin Muguruza ere handiz gustatzen zaiten bere garaian, eta bai, halako estiloko musika. Euskal Herrian badaude pertsona handitz, azkenean kulturalki, bai, soziologikoki parte hartu dutenak ez, gure herriaren alde borrokatu dutenak, modu arrun diferentetan. Badago pertsonaren bat zuendako ikonoa dena, izan daiteke kirolan ere bai, modu zabal batean galdetuz, iduritzen zaizuena azpimarratzekoa dela bere itzaleko lanagatik edo publikoan ere bai sortu den eraginagatik. Bat aukeratzekotan zein aukeratuko zenuten? Zaila da, ez? Bai, ez da repentian da, Pare bat ere bota daitezke. Ez dakit zaila da, ez? Baina hori gai ez, aipatu duzunaz bertsolaritza, etortzen zait burure adibidez Maialen Lujambio. Nire ustez Maialen Lujambiok, bertsolaritzen, badu bere hoi ez, ondora gutxi ere irabazi zuen Euskal Herriko txapelketa, beraz horrek hartu Kristein bertsolaria dela. Nik bertsotan haitzen dutenean, hitzen zait bertso baina gehiago poesia direla, ez? Eta hortaz aparte, nik uste dut ere bai emakumea den aldetik ere bai, nola pixket emakumeak bizibilizatzeko borroka horretan ere parte handia izan duela Euskal Herrian, ez? Azkeneko urte hauetan bertza handitz, ere ahaztu gabe, ez? Baina bai, nik igual Maialen Lujambio aipatuko nuke momentu honetan. Zure kasuen, Mitxo? Pues eske horren alde, egin behar nun, Maialenen baitare, Maialen aukeratu behar nun, baina nahi agut gehiago igual bere generazioa. Hau da, Igor Elorza, Unai Iturriaga, Jon Maia, hori danak. Etxean, askotan, bersolaritza asko bizi izan dugu gure etxean, aitan Osaba eta, ibiltzen ziren, bersotan, ibiltzen ziren, da nik onartzen dut ere, gaztetan o txikitan, kasi bersoa, gorrotatu ez, baina sobera ez zain gustatzen. Nekatu egiten zitzade. Eta aritzen nintzen da beraiekin, da gatxonde onda, baina oitzen ez, joaten nintzela negitarekin, orain bersoaroa dena, Salesianosetan egiten zen, eta ni nintzen gaztena.
Eta zen, ikustea lehengo bersolari horiek, bueno, a ber, benetan, osea, respetuz eta hori, baina haize fresko hau ailegatu zenean, adibidez, bersolaritzara, nahi orduan maite mindu nintzen bersolaritzarekin. Eta jakinezea, Maialen da, orain puntan da, bueno, aspalditik puntan dagoena, ez? Ni aitortu behar dut, ez naizela arras bertsozalia ere, gaten ez tarteka ikustera, igual hau nitz egiten dugun bezala, igual gure errorea, nire barnean igual da finaletara zuzenean gatea, eta justo gainera errana da ez, bersorik honenak ez direla finalian aitzen, baina bueno, ez nahiz bersozalea amorratu, erran behar dut. Zuk aipatu duzu bezala, nire bat ados nago, belanaldi guzti horrek ekarri duen freskuraz, bersolaritza eta euskal kulturari dagokionez. Baina igual, Egor Elortza, Jon Maia eta guzti hauek, ahaztu gabe, gehien bat, igual, Maialen, ze azkenean da nire pertzepzioa, igual, konfundituen nago, baina hori dela, igual, 15 urte arte, bertsolaritza nahiko maskulinoa zen, ez? Eta azkenean gustatzen zinuen lehenagoko bideoak txirrita edo argazkietan eta dena gizonak. Eta azkenean freskura, bersolaritza da freskura ematiaz aparte, pixkat ere ekarri duelako emakumeak gizonen mundua zen arlo horretara sartzea eta gainera merezimendu osoz egotea dagoen lekuan. Kuriosoa da ere adibidez, Estitxo Arozena baduguna farra, bide aski ona, baina mutilak, handizetan gurasotasunari ere lotuta ez, urte gehiago egoten direta abladuan, eta agian oi hartzun gehiago duten, nahiz eta ez iritsi hain goraino, eta neskin kasuan handitzetan, amatasuna etortzen denean ematen dut tope ez, kristalezko teiatoi bezala, eta antxe gelditzen direla. Dudik gabe azkanek urtebetan, Estitxo Arozena, Estitxo Fernandez, Erika Lagoma egon dira, Nafarroan ere bertsolari puntakoak ez, eta zugerran bezala, igual amatasunarekin igual bertze fase batean sartzen gara honitzetan, eta horrek, Pena da, baina, azkenean errealitate hau hori onartzea... Buelta bat eman behar zaio horri eta espeo zagon, hemendik 10 urtetara beste gauza bat buruz hitz egitea, eta posiblea da. Posiblea da nik uste. Alduntze eta saio horiek egiten dira, nik uste astero zera, bai Bizkaian da bai Gipuzkoan, eta Nafarroan ere jartzen den martxan olako zerbait. Poieki hori irauten bat, ez? Orain momentu honetan, semea dioa berso eskola, oraingo berso eskola, ni uste daudela 7 lagun, mutiko bakarra bera da. Eta, hemendik 5 urtetara zein dagoen holtza gainean. Zea zen neska horiek sitzen duten. Espero zagun ez hori eman behar zaie laguntzak, eman behar zaie denetik. Poliki hori ere aldatzen joanen da, eta bukaera alderara urbiltzen nahi garen honetan. Hola, pixkat humorea eta alaitasun pixkat ekartzeko, baldago bestaren bat bereziki gustatzen zaizuena, edo azpimarratu nahiko zenutena? Haunitz. Oi. Bestaz alia zarete ordu handiek ere? Bai. Orain pixket, fase lasaiago batean dago, baina besta haunitz egin izan dut, ez? Eta tartekari egiten dut, eta gustatzen zait, ez? Egotea jendeekin eta... Nik baten bat aukeratu bihar, zaila da, ez? Igual aukeratuko nuke nire herriko bestak. Berrotako bestak. Bazenarri miltzarra eta bertze besta zenbait bestare gustatzen dizkit ikeragarri, ez? Baina, berrotako besta azkenean bakarrik berrotakoa egoten gara. Arrazi jende gutxi tortzen da. Eta, baina, horrek du bere xarma, ez? Bakarrik herrikoa gaude, gustora egoten gara, gure artean, handitzaliz berrotakoa 120 biztalde ingurutu. Baina handitzaliz, bada igual, temporada, igual 3 astez ez dutela herriko handitzer ikusten, eta orduan horrek emateatzu aukera jendeakin gehiago agoteko, eta ni berrotako bestak hartuko nuke, Zure kasuan Mintxo, badagoela beste bat bereziki gustatzen zaizunen? Ni oso festazalea naiz, izan du naiz, eta egiten ginen, hemen Iruñerrian esaten ginen Navarran fiestas, haste ginen igual askotan hasi ez da ginen da bukatu, kotxe hartu, alkoholemia eta gauza horiek orduan gara jordan ez egon. Eta bat, Iruñekoa naiz, eta San Ferminak. Orduan zu San Fermin osua gelditzen zaren horietakoa zara? Uztaian 6an behintzat, Hoi egun hori kuadriak ginta ospatzeko. Da askotan, kuadria egia esan da, igual egun bakarra ikusten garena ez da izango, baina
zera urtean zehar beste lautan, Hori fetxa klabi izaten da, ez? Bai. Gainera, kalean bizitzeko festa bat da, bueno, festa guztiak normalin izaten dira, ez, kalean bizitzekoak. Eta hau batez ere, bai. Barainen igual akatuko naute, baina... Baina goixo hartzen duzu. Bai. Eta bukatzeko, ametxin bat baduzu betetze gustatuko zitzaizuena, edo beti hortxe gelditu zaizuena, badago baten bat, konpartitu nahi duzuena gurekin? Ez dakiz zerran. Mintxo blokeatu gelditu da, hainbeste hortian. Nik uste dut ez dakit, igual, duzunean 15-16 urtez, bat duzu buruen ametsa hunditz, nahi duzu, ez hartzen den bezala mundu egian, ez? Eta, bueno, ni adiz fasoia aspaldi pastu nun, ez? Orduan momentu enten, saiatzen ez egunerokoa bizitzen, egunerokoa gustora eta pozik egoten, ez? Eta horrek betetzen dute, ez? Lanian gustora egotia, lagunekin, familiekin, etxeragan, inungo kezkeik ez eduki, gustora sentitu, ez? Gango atzera, eta, bueno, pastu da nebiziko egun bez, baina gustora egon naiz. Disfrutetu dut. Oide, ez? Oi, sensazio da. Sensazio, oide, bai. Ni hortik nijoa ere, bai, ez dakit, proiektutan sartzen naizenean, proiektu hori edo ez dakit funtzionatzea, bai elkarbizitza, bai ez dakit zer lanean, zerbait egiten dugunean, bai azkenean ametsa, bai pozik edo eroso eta gustora egotea, bai bizitzan, bai lagunekin, bai neskalagunekin, bai seme-alabekin, bai hori, ametsa, bai, gurasoekin ere, bai, egia esan da, bestik ez, igual, pixkoat porri izango da, ez? Baina... Bueno, ez, ala da, bakotxera... Edo oso aberatxa, ez dakit. Ala da. Bai. Nik uste dut, ez, bueno, igual zure kasue, pentsatzen dira antzekoa dela ez, bueno, igual diru aldetik ere zorionez ez dugu arazo ekonomiko hori, bertzeleku batzutan edo bertzega edozinak izan dezakenik. Orduan horreken ematen dizu estabilitatea, eguneroko zure bizitzan pentsatzeko, eguneroko disfrutetzeko ez, alden neurrien. Eta hori igual bai ere azpimarratuko nuke, adibidez, gurasoak ere igual adinean ere aintzinera dazte. Eta igual batzutan hasten zara igual pentsatzen, bira, momentu enten ze ongi, ze gustora nagon, zentzu guztieten, ez haiekin, bizien zentzu guztien, ez orokorrian. Eta igual batzutan hasten zara pentsatzen igual modu negatiboan, eta ez dakizu zertaz, ez, eta orain amari edo aitari atratzen bazaio zerbait edo pasten bazaio zerbait, eta orduan ez, batzutan nahi dut ere igual gelitzea, hola, nagon bezala dena. Sensazio gara dauket, egitan, Zergatik ez horrela 100 urte egiko, ez? Oin gauden bezala, bai, egia da, askotan pesatu izan du. Noizbait etorri behar delako zerbait, ez azkenean da bizitzako legia, baina batzutan erten dure, ez duzu pentsatu behar gauz horietan, baina nahi gabe inkostenteki etortzen da. Hala izaten da. Bai. Bueno, ideia horrekin geldituko gara, ez dela idea txusi askipo egite baizik. Eta, bertzi gabe, nire txanda bukatu da, plazer bat izan dazuekin solastia eta arron gustora egonez gainera, eta orain baldizuen bezala utziko datzu ezoi, pixkate euskararen inguruan pitxe batez sakontzeko eta hitz egiteko. Eta bertzi gabe nire partitik mil esker, etorri izanagatik, eta nahi duzuen arte. Ez da janta gustora egon gara. Bai. Bale, gero arte. Mintxo, eta zu, barainien bizi zara, erranduzun bezala, baina okerrez banago zure gurasoak basaburukoa dira. Bai. Eta zuk orduen txikitatik euskaraz egon zara hitz egiten, edo geroxeago hasi zinen, edo... Bai, txikitatik, etxean bizi ginen Aldezarran, Iruñeko Aldezarran, baina ostebururo joaten ginen Garztaonera, nire amaren herrira, nire aita Azpiozkoa da, inguruan genituen familiko beste izeba, osabak eta jarautak kale nagusian, da azkenean deitzen gintuzten los baskos. Orduan, asko hitz egiten, etxean behintzat hitz egiten ginen euskeraz. Ama osaba izeba egin, eta baina eskola, klaro, ikastola urrutik gelditzen zen, San Fermin ikastola, gainera urte horietan hasi zela, lehenago hasiko zen, eta ni San Franciscora joan nintzen, Parvulitos deitzen zen historia hortara, eta oitzen naiz, andereño batek esan zola nire aitari mesedez
euskeraz ez hitz egiteko etxean. Espas. Eta, claro, gurasok eta herritik heldu da, eta gutxitu zuten desente euskara etxean, bai gurean, eta batez ere, momentu honetan, lehengusinen artean, arreba, eta be lehengusinek badakite euskeraz, eta igual gara 21. Osea, gure familian, orain berriz, ilobak eta dihoazte, ikastoleta edo, baino gure generazioa. Bueno, zorionez, gauza betzuten aintzinetu dugu, ez? Bai. Adibidez, gaur egun onartezina izango zen irakasle batek oi hartia gurasoi, ez? Etxean ez egiteko euskaraz. Jaina zen Francoren garaia, zen, esate baterako, ni ezkerra nintzen idazten ere, eta kolpeka kendu ziaten, eskolan bertan, eta ikasi nuen eskuinekin. Eta lehengusinekin, nire adineko ana, bea ere bai, ezkerra da, baina listua. Eta etortzen zenen dareino eta aldatzen zuen, eta beha goinikan ezkerra da, eta ni ez. Zaga. Bai, asko, zorionez asko aldatu da. Justo gu orain lanean, nire ikastetxean, justo kontrako hartzen digu, ez? Baitugu ikasleak, hemen Iruñerrian haunitzen gurasoak ez dakite euskeraz, orduan badakigu familian gaztera zitutela, ez? Baina badakigu bat zenbaiten gurasoak eta zorionez gero eta gehiago gurasoek euskeraz dakite, orduan bai hartzen digu etxean ere egiteko euskeraz, hola azkenean ikastetxean ere bai hartuko du oinarri gehiago, ez? Eta gero bai DBH-en eta bai batxilergoan ere euskara mailaia nahiko potentea eskatzen da, orduan alde horretatik ere hobetzea beharrezkoa da, ez? Eta azkenean euskara nola hobetzen den egunero erabiltzen. Bai, hala egiten, hala da, bai. Zure kasuan, etxetik, herritik, baiari ere, eta euskalduna, orduan alde hortatik problemik ez. Ez. Alfabetatzearena igual garai batean izango zen, baina ez da ere. Ez, nik ere eskolan eta bai Lekaruzko institutuan beti euskaraz ikasi zen dut. Unibertsitatean nintzenean ere euskaraz egin nuen, banituen irakasgai batzuk gazteleraz, baina gehiena euskaraz egin nuen, ez? Alde hortatik, nire generazioa igual bertze suerte bat izan dugu, ez? Bai. Zentzu horri dagokionez. Batez erean, ez? Hoi da. Bai, ez nire ingurunia, bai berrot eta baztan orokorrian, Elizondo igual pixke gutxiago, orain, iduride ere Elizondon gazten artean dena euskaraz egiten dutela, baina, bai, gure ingurunean zorionez beti euskarazen izan dugu, ez? Ni familiekin, lagunekin, dena beti euskaraz, ez? Nire arazo igual justu kontrakoa zen, ez? Erdaraz edo gaztelaniaz gutxi nakiela, ez? Eta oinik ere batzutan pentsatu behar izaten dut bi aldiz, ez? Bai, ez? Txiko aldatu, zaila da. Bai, egia da, ez? Azkenean nire ama hizkuntza eskuara da, eta lehenbiziko hitze burura etortzen zaitenean edozein gauzetan beti eskuara izaten da, ez? Bai, izen omen du estres idiomatiko. Behin batean esan zeaten, bai. Bai, baina. Eta ez dakit, orain Iruñerriko, zu hemen zabiltza lanean, nola ikusten duzu? Iruñerriko gazten artean batez ere? Bai, nik uste dut, nik gaztekin egiten dute lana, eta bai ikusten dut, aide zerbait hobetzen egoera, baina hala ere Iruñerrian gauza handiz dago hobetzeko, ez? Bai egia da, euskarakiko duten pertzepzioa positiboa dela, ez? Eta beraiek nik gainarraten dira, eta zuek ez zaudete hemen ez da zuen inposatutako hizkuntza da zuen hizkuntza, eta zuen esku dago ibiltzea edo ez ibiltzea, ez? Bai egia da, azkenean ingurunea erdalduna dute. Bai. Lehen aipetu bezala familia honitzetan ez dute ez dakiten, gurasoak ez dakiten ez euskaraz erdaraz egiten dute. Orduen, bai klaseetan, klasea gaudenean ematen, bai euskaraz egiten dute beraien artean edo zuri euskaraz galdetzen datute, baina txirrinek jo bezain pronto eta ondoko irakaslea etorria itzenetik jazten ere berriz erdaraz, ez? Eta, horren inguruen ikastetxean, hori dela urte batzuk inginen bilera bat pixkat horri ere nola bultzatu dezakegun pixkat denen artean, ez? Beraiek ere hasi daitezen pixkat egunero erabiltzen normaltasun bat behintzat emateko, ez? Eta, aditu handitzek hartzen dute, egin beharrez dena dela bronka hasi ematen, ez? Euskaraz egin behar duzue, ez dakiz zer, edo ez baduzu euskaraz egiten nota jaitsiko zaizue.
Eta hori egiten baduzu azkenean horrek euskararen kontrako erreakzioak, azkenean gazte eta rebelde, ez? Rebelde adinean daude. Eta orduan egin behar dena da justu kontrako, ez? Errefortzatu, baina modu positiban. Igual zerbait hori, eta saiatu berriz, nola, igual galdera bat egiten maizute gaizki edo euskara ez badu modu honean erabiltzen edo erdarakada sartzen baditu, beti ez, modu errespetuz eta modu positibo batean errantzatu berriz, ez? Eta nola erranduzu edo, eta beti ere hori, ez? Eta, gero euskara onditze ibiltzen duena, saiatzen da gero, zorion du, ez? Eta, bai, azkenean hori da bidea, ez? Pixka bat, baina, bai, hala ere bidea onditz dago egiteko, ez? Nik pixkoat, claro, bizitu izan dut hoi, bai, nera betasunean, etxean euskaraz egiten ginen, baina kalera atera eta euneko praktikamente zen erdalduna. Orduan borroka hori nire barruan egon du da ere. Eta nik adibidez onartzen dut nolabait kontzientzia politika esnatu zitzaidanean, orduan hasi nintzen gehiago erabiltzen euskara. Eta joan nintzen alfabetatzera. Eta nolabait kuadrilla ere aldatu nuen, eta kuadrilla euskaldunago bat bestakita aurkitu nuen. Bai, zaila, beste garai batzu ziren, ez? Baina orain momentu honetan, uste Iruñarria, izugarri aldatu da, hori dudik gabe. Eta batez ere herrietatik etortzen den jendea, jende horrek esaten du hori, jende adineko jendea, bakizu zertzen hau, badakit zertzen hau. Eta orduan alde hortatik, eta ez dut esaten, baina goitik edo gobernutik etorri den bultzada hori. Izan du da jendea. Joan dena aikara edo joan dena eraman izan dituna seme-alabak ez da San Fermin ikastola edo Alaitz ikastetxera, jende horrek egin du ez, lorpen hori. Eta ikusten ari da gainera, gero eta gehiago. Gero erabili ez erabili zure azkenean ikasle horiek, hor justo tarte igual izango da okerrena. Gero igual 22, 30 urteekin igual euskalduna, nik ikusten nahi naiz hori. Ez nik, eta batzuten harpatzen dut nire ikasle horiak, ez? Daudenak unibertsitatean edo unibertsitatea batzuk amaitu dutenak. Eta batzuten harpatzen naiz bereekin karriken aldezarrian eta hori, eta honitz posta naiz, ez? Etortzen zaizkizu hori, agurtzera eta hori, eta euskeraz, ez? Eta gaina harretik zute, gaina harretu nio, zu institutuan zina denean, ez zinen horren bertzeiten euskeraz, eta ez, baina ni uste gero ere, heldutzen hasten direnean konturatzen dire, ez? Eta gero igual honitzek ere kanpoan ikasi dute, edo Madrilen, edo Bartzelona, edo bertzeleku batean. Orduan horre ere, nik uste sortzen zaila horiek herrimin handiagoa, ez? Eta euskarakiko oraindik maitasuna handiagoa, ez? Eta honitz orduan hasten dira konturatzen, ez? Eta bai pozgarria da, ez? Ikustea, ez? Hartu dutela kontzientzia hori, eta, espero dut etorkizunean ere, beraien gurasoak, beraiei euskararekiko egin duten bidea, beraiek ere, beraien etorkizuneko seme alabei erakustea, ez? Ni orain naiz ikusten nahi naiz, 35 urtetako jendea, oain aita ama hasi dire izaten, eta oain dela 10 urte, joaten zinen behangana eta erderaz erantzuten zizuten. Eta oain ikusten nahi zara, ostia, haien seme-alabekin nari dire euskiaz. Orduan, baita ere, kontzientzia hori esnatzen da. Bai, egia da. Relegoa pasatzen da. Eta, nik uste dut, euskari dagokionez, etorkizunei behira, ni nahiko baikorra edo positiboa naiz, ez? Azkeneko orain dakagun gobernua alde batera utzita, orain arte Nafarroan izan ditugun gobernuak euskara ez diote oztopo bertzerik jarri, ez? Azkeneko urte hauetan. Eta bizirik gaude. Hoi da, eta bizirik gaude, eta inoiz baino indartsu ere bai gaude, ez? Eta zuk aipatu moduan, hoi da, haunitzek azpitik egin duten isilpeko lan horrein ondorioz, ez? Eta hortaz zertzen orain gobernua ez dela aurrekoa, ez? Eta, hasten bada pixkat era ofizial, instituzional batetik hasten bada euskara gehiago bultzatzen, horrek ere ekar dezake, ez? Oraindik behartzen bultzada ja definitibo hori, ez? Eta, orduan, esperantza pixka bat ere badago, ez? Bai. Horretzen naiz, amak ez, aiezu gerran duzu ez, bertze generazio bateko jendea, batez ere herrikoa, ez, Iruñera etorrita konturatu dela, ez, nola aiden aldatzen, ez. Eta niko amai handitzetan haitu diot, ez. Gutxarra ginenean eta hortzen ginenean erosketak egitera Iruñera,
igual, denda baten ginen eta hau arropa txusi, eta, baginak egun, ia langileen 85%ak ez zakila euskeraz, ez? Eta orain ez da, hola, ez? Kasu, ez? Eta orain ez, kasu, orain uste baino jende gehiago badaki euskeraz, ez? Eta aldi berean positiboa, ez? Bai, alde hortatik, bai. Oso gustora, ez? Ez dautu gara, eta ea bakotxa bere bizipenak eta nondik heldu diogun euskerari, eta nola ikusten dugun dagoen zera, bai etorkizuna, orain momentua, bai, nik oso gustora pasatu dut. Bai, arrazoi guzti dut, nire arraz gustora egon naiz. Eta, horrela denbora pixket arte ez ginen ezagutzen, ez ginen elkarri ikusia, eta, nik uste dut, konektatu dugula euskara ardatz hartuta, gure artean sortu den bizipena euskararen inguruan eta pozgarria dela, ez? Eta, nolabait igual animatu ere jendea, horako hizketaldiak edukitzera. Bai. Eta, bizkat, aberasten zaitu pertsona moduen, ezagutzen ez duzun jendeak, eta aldi berean euskara ere. Da, hori komunikatu euskaraz. Komunikatzeko euskaraz, ez? Ba, ikusi gara berroetan, zue ez eman, posea so, eta... Ez naiz... Batzutan bastatzen nahizkorrik egiten, hortik saio aldera eta, orduan... Eta vigilatiko tongi, eta ikusten bau zerbait arrara, segidan ditiko batzut oranozko suhiltzailei. Ederki. Bueno, agur. Aio. Disfrutatu bat duzuen programaz. Orain, gure sekziora bueltatuko gara. Badakizu zer den errapia edo amorroa gaixotasun bezala? Badiotenez, aspaldiko garaietan askok sufritzen omen zuten gaixotasun hau. Eta Zubirin, egin omen zuten zubi eder bat. Bertatik pasatzen ziren, Santiagorako bidean ibiltzen ziren ibiltariak. Baina zubiarek ez omen zuen bertatik pasatzen ziren ibaiak eta ur azkarrak ederki aguantatzen. Eta horregatik herritarrak behin eta berriz egoten omen ziren zubia konpondu eta konpondu. Baina behin, nazkatuta zubi hori behin eta berriz konpontzeaz, bertan zegoen harria zulatzen hasi omen ziren. Eta zulatzen hasi bezala, hantxe topatu zuten. Bertan, Kiteriako santua topatu omen zuten. Eta ura, topatu bezala, Iruñara eramatea erabaki omen zuten. Bidean, hantxe joan omen zen astoa, eta burlatan, bertan gelditzea erabaki omen zuen. Diotenez, ordutik, jende asko, zubiriko zubitik pasatzean, bera begiratu, eta bertan barruan dituen amorruak eta pena guztiak, joaten omen zaizkio segituan. Beraz, amorrua, gaixotasuna edo amorratuta balin bazaude, zoa zubirira, zubian ratotxo bat egon, eta ondotik hartzazu pote bat. Laizter arte eta zoriontxoak izan. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.